gizakiaren biziraupena evoluzioan dagoela. Gauzak dauden moduan utzita, espeziea desagertzen dela. Hori dela eta, evoluzioan dirau gizakiak, bestela desagertu dingo litzake. Generazioen errelegoak eta oinordekotza garatuagoak ematen dio bermea hurrengo eta hurrengo generazioatik. Baina evoluzioak bideragarria izan behar du, jasangarria, eramangarria. Horretarako dago zaharrenen konservazio borondatea, jakintzak eta iraganaren mamuek osatua. Eta hori jasoa dena zalantza eta dantzan jarriko duen gaztea, beldurrik gabea. Bien erdian helduaroa, atzo, bihar eta gaur, gizarte batek, herri batek, komunitate batek, hiru garaien oreka badu, orduan gizarte aberats eta egonkorra izango duke. Baina oreka buskatzen bada, zutaben erortzea edo gehiagizko konservazioa eta gizartearen desagertzea ekarri ezake. Euskaldunok gure askatu dugunean gorriak izan ditugu. Altsasuko gazteak ez dira historia zarra. Estatuan sakabanatuak ditugunak ez diren bezala. Txintxo portatu, hartaldean ibili, bakearen izenean iso. Bestela badakizu zer datorkigun, baina ezin dugu kapitulorik itxi, historia den bezala idazten ez bada. Bidean joan direnen aitortza ematen ez bada. Gurutze laguna gogoan. Gaur dira 30 urte Juan Carralberdi Herrera de la Manchan, espetxean hiltzena besteak beste. Itxirak eman behar du, aurrera egin dezagun, ikasiak, memoria zenbiotzean gordeak atzean dituguna. Urnietan, etxeen behekaldeak etxe bizita biakatzen ari dira, negozioak, komertzioak ziren lekuan, baina alokairuan bida ziztera ez dago aukerarik, eta badaudenak zazpiren doloren bueltan dabiltza. Euria denean berriz, hurbil garbera bisitatzen ditugu, herrian ez dugulako non egon, eta non erosi ere geroz eta gutxiago. Gure geroa dira gazteak, eta haien formakuntza eta udalaren DBH ikasteko eskola zartzen ari da. Geroz eta zarrago dago. 16 urterekin Hernanira joaten dira asko Donostiara beste batzu. Hemen ezin dutelako eskola publikoan hortik aurrera ikasi. Urnieta bakean bizi da. Egonkor, geldo. Noiz gelditu ote zen Elizako erlojua? Noiztik ez ote ditu garaiak aurrerantzatzen batu? 4 urtean behin herrian gora jartzen da, bukatu gabeko promesen seinale, egingo direla esan nahirik, baina konservazioa murgildutako 4 urte eta gero. Kultura hitzak datoz, pañueloa buruan, migrazioaren garaian, baina non aurki dezake emakumeak askatasuna, berdintasuna, eskubidea jorratzeko lekua. Donostian, Hernanin eta Urnietan. Azken 4 urteotan eske gabiltza, arlo horretan aditua behar dugu, baina bakean dago Urnieta. Aspaldiko moduan, aspaldi bezala. Urnieta badu hizkuntza, isilik dabilena, gaztelaniak zanpatua, geurez soinu goxoaren ordainean, gazteak emandakoak plazan, gaztelak emandakoak plazan. Inklusia izan liteke bidea, baina gure gazteak, gure musika eskolakoak, euskaraz abestu ordez, ingelera edo atzerriko beste hizkuntza oholtzaratzen dituzten bitartean, euskararen isiltasunera kondenatua gaude. Erretzen dituzten sordinen errazak ditugu, entzuten nuen, dantza moderno eta unkigarriari sonegoela. Baina nire aurrekoak, atzekoak, ezkerrekoak eta eskuinekoak gaztelera jarri ziren. Letrari erreparatu gabe, dantza horren simbolo eta historia guztia ulertu gabe. Nor garen eta nondik gatozen erreparatu gabe. EH Bildu progresioa da. Aurrera so dagoen gaztea. Esperientzia duen aitonari entzunez. Bizira nahi duena. Lehen mailak Urnietar izanik denok, euskaraz mintzoz, beldurrik gabe, feminismo ardatz, eta adinez gorako izan arte eskola publikoan eziko dena. Etorkinen inklusioa bermatuko duena, eta gazteak hemen gera daitezen etxe bizitza bideragarriak sortuko dituena. Urnietarra jakin behar du, badela beste aukera bat. EH Bildu lanerako gogoz dela, eta 4 urteotan dauzkagun mekanismo oro erabiliko dugula gehitzeko. Hemendik 4 urtetara guztoietan banatuko direnak, eginak eta egingo direnak, zerrenda desberdina izango direlarik. Bete ditzakegun promesak eginez, zintzo gure proiektuari. EH Bildu Urnietan badago, 828 gara, eta lanerako prest gaude. Zorionak, Mikel Pagola, herriarentzat onak direla ikusten dugun erabakietan ondoan izango gaituzu. Hermen, zuen ekarpenak ere, gehitzeko izango direla ziur gaude. Legealdi aberasgarria izan dadila herriarentzat.